Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko etortzatik. Gaur da laugarren saioa berrirakurtzen baitan egin genuna, egiten deguna, hasi ginen Alberto Moyanorekin, jarraitu genuen Maialen Lujanbiorekin. Azken saioan Mariluz Esteban izan zen gurekin, eta gaurkoan, eta lehen aldi honi edo amaiera emateko, eta irailean zabalduko dugu bigarren aroa Mursegorekin, Koldo Almandoz dugu, Donostiarra, film labur batzuen egilea. Gaur egun, nola definitu? Zertan aritzen da? Ni? Diletante profesionala, ez? Diletante profesionala, orain gutxi arte zutabe egilea, eta hautatu duen liburua ikusi duzuen bezala gidetan da Werner Herzogen La conquista de lo inútil. Esango dut liburua irakurri ezin izan duzuen ontzat, gutxi gora bera edo modu nahiko zabalean kontatzen duela Fitzcarraldo pelikularen nondik norakoak edo grabatzerako orduan berak izan zituen zailtasunak edo lekuan bertan bizi dituen sentipenak. Ez zuzenki loturik filmearen egitateari, baizik eta momentuko bizitzari edo oianean egoteari edo pelikula egiteko zailtasunari edo azken batean zorakeri maitagarri bat aurrera eramateak suposatzen duenari, nola modu produktiboan esango dut ekonomiari edo pelikula aurrera gauzatzari dagokionean edo personalean berak ditun burua uste, sentipen, emozio, kezka eta berak ikusten duenarekin. Eta besterik gabe, Koldok ikusi duzue pantalla bat dagoela, eta hitza emango diot, azaltzeko zergatik aukeratu duen bai liburua eta zein den berak proposatzen digun berri irakurketa. Lehenik eta behin eskerrak eman, etortzeagatik gaur egiten duen arratsalde eder honetan lurrazpian sartzeagatik. Saietuko naizena da aurkezpen labur samar bat egiten, 10-15 minutukoa, eta gero pelikula bat erakutsiko dizuet. Eta zergatik aukeratu nuen liburu hau? Zuk hor erakutsi duzu liburu bat, nik ordea beste bertsio bat daukat, Blacky Booksenak dira biak, argitaletxe berekoak, baina nik benetan aukeratu nuen liburu hau azalagatik. Eta egia da, nire moduko pertsona artifizialak edo superfizialak oraindikan azalagatik erosten jarraitzen ditugulako liburuak, ez? Eta egia da, nire ustez gurean askotan ahaztu egiten den zerbait ere bada, ez? Liburu fetitxistentzat garrantzitsua dela objektua eta liburua edo liburuaren edukiaz gain edukiontziak ere garrantzia duela, ez? Orduan, hasteko hori, pixkat hori aitortu, eta aitormenaren ostean, aipatu nahi nuke ere liburuaren kontrazala, eta kontrazalen garrantzia. Bertan idazten dena, izaten da, kokapenagatik kontrakoak dirudien arren, liburuaren atera bidea baino liburuaren sarrera bidea edo ataria izaten da, ez? Nik behintzat azalari erreparatu ostean, ez ezaguna zaidan liburu horren kontrazala begiratzen dut, eta kontrazalean irakurtzen duzunaren arabera askotan erabakitzen duzu liburu hori zegoen tokian utzi edo etxera eramatea, ez? Nire ustez oso garrantzitsuak dira kontrazalak, oso garrantzitsuak dira kontrazaletan jartzen direnak, eta, editore askok nire ustez ez du hori ere oso argi izaten. Eta noiz edo noiz pentsatu izan dut, ederra litzatekela kontrazalez edo kontrazalez berdinetan idatzitakoekin liburu bat sortzea, ez? Halako liburu pila baten kontrazalak hartu eta kontrazal horietan azaltzen diran laburpen, sinopsi edo pasadizoak, askotan liburuen pasadizoak izaten direlako, puzle baten moduan hartu eta horiekin liburu berri bat osatzea, ez? Eta kasu honetan, gaur aipagai dudan liburu honetan, irakurriko dizuet, nik daukadan edizioan, liburu barruko pasarte bat da, kontrazaren azaltzen dena, eta pasartearen haserak zera dio.
Hildako orain baten hankan, aginak orzkatuta dituen bere senetik ateratako zakurraren amorruaz jabetuta, pieza bereganatzeko aleginean etxi duen ehiztariaren moduan irudi batek harrapatu ninduen. Baporezko barku bat mendi baten tontorrean. Kontrazaleko testuaren amaieran zera dio. Eta ni, hizkuntza atzerritar batean idatzitako estrofa ulertezin baten moduan, sakonki beldurtuta nengoen. Kontrazalean hau irakurri ostean, azalean la conquista de lo inútil, utxalaren konkista irakurtzen duzunean, nik behintzat badaki liburu hori etxera eraman behar dudala. Ez dut barruan ere zer dagoen ikusi behar, utxik egongo balitz ere berdin zait. Ni behintzat bereganatu nago, ez? Eta gero gainera, etxera joten zarenean, eta barruan dagoen irakurtzen hasten zarenean, eta horrek, bereganatzen zaituenean, liburu azalean eta kontrazalean jartzen duena merezi duen liburu gutxoietakoa dela jabetzen zara. Nik ez dakitzutako zenbatek irakurri duen, hala ere gaurko saio honetarako ez da beharrezkoa, ez da azterketa bat, beraz lasai. Are gehiago esango nuke hori irakurri ez duenak sorte hori ere baduela, ez? Aurrerantzean, eta irakurri nahi badu behintzat, maparik ez duen lurralde batean sartzeko aukera ere izango duela liburu hau irakurrita. Eta irakurri duenak, naiz eta liburuaren mapa hori honezkero ezagutu, nik uste berri irakurketarekin gozatuko duela, eta gauza berriak deskubrituko dituela. Eta gauza horien artean deskubrituko du mapak ez direla zientzia esaktu bat. Mapak ere aldagarriak direla, ez? Aldatzen direla. La conquista de lo inútil, utxalaren konkista. Printzipioz hau ez da novela bat, ez dira ipuinak, ez da saiakera bat ere, ez da poesia. La conquista de lo inútil diario bat da. Baina nik esango nuke aurreko guztiak ere badela. Bada novela bat, badire ipuinak, bada saiakera, eta askotan bada poesia, halako sukar poesi moduko bat, ez? Poesia asko dago liburuan, eta poesia gainera Eric Romerrek esaten zuen moduan, ez da bilatutako poesia bat, baizik eta bere kabuz sortzen dena, ez? Benetako poesia. Werner Herzogek diario horiek Fitzcarraldo pelikularen filmaketa garaian idatzi zituen, filmaketa hura Amazonian egin zuen, Agirre la kolera de Dios filmatu ostean, badirudi Infernu Berdera itzultzeko tentazioa ezin izan zuela saiestu, eta 2 urte luze eman zituen bertan pelikula berri hau filmatzen, ez? Eta pelikula labur-labur azalduta hau litzateke. Ikito Sirian, Manaosekoa bezalako opera bat eraikitzeko ametsa duen Fitzcarraldok, kautxo oian sail bat erosten du. Eta bertara iritsi ahal izateko, nabigatu ezin den ibai zati bat salbatzearren edo, baporezko barku handi bat, mendi baten alde batetik bestera eraman behar du, hasieran bere tripulazioaren laguntzarekin, baina amaieran bertako edo Amazoniako indigenekin bideratzen du lana, ez? Azken finean, kimera bat da. Filma kontatzen den historia kimera baten kontakizuna da, eta liburu irakurrestean konturatuko gara, filma egitea bera, beste kimera bat izan zela, ez? Herzogentzat, barku bat, mendi baten alde batetik bestera eramatea bezalako izatzen pelikula hau. Eta horren lekuko da, liburuaren zati batean berak ere esaten duela, ez? Momentu batean, pelikula osoan zehar, Klaus Kinskirekin, nik uste bere bizitza osoan zehar, eztabaidak eta halako borrokaldiak izan zituela, eta pelikularen zati batean beak iaia erabakitzen du, ez? Paso egingo duela Kinskiz, eta bea izango dela Fitzcarraldo, ez? Horrezkero ja, Fitzcarraldo batean bihurtua dagoelako. Nik lehen aipatutako Agirreren pelikula haurtzaroan ikusi nuen, eta ez dakiz zergatik, barruak mugitu zizkidan, ez? Gehien bat Klaus Kinskik, eta gehien bat hor azkeneko estena hura, hor halako almadia moduko batetan, Amazonas ibaian bera doazela, Marko, marrazti bizunetako Markoren amedio tximu pila batetaz inguratuta dagoenean, ez? Neri estena hark liluratu, beldurtu, halako, ez dakit, halako kataklismo moduko bat sortu zidan barruan. Fitzcarraldo beranduago ikusi nuen, modu ezberdin batean harritu ninduen, batetik
Klaus Kinski beste behin, pertsona ja alakoa delako, baina bestetik pelikularen erritmoa eta arnasa izan ziren. Filmak aldi berean aspertu eta ezin egon moduko bat sortu zidalako, ez? Ez dakit, egia esan ez dakit zenbat urtekin ikusi nuen, ama zerbait zan, nik uste ez nituela 20 urte, baina filma aspergarria iruditu arren, aspergarria iruditu zitzaidalako, gero ahaztu ezin izan nuen horietako bat izan zen. Osea, baziren pelikularen hainbat pasarte eta nire garunaren tolesturetan edo hor luaki moduko bat sortu dutenak, ez? Barku handi bat, mendi baten alde batetik bestera eraman nahi duen gizonaren historia filmatzea, barku bat, mendi baten alde batetik bestera eramatea bezalako eginkizun zail eta hutsala dela kontatzen du liburu hau. Eta nire bizitzara, liburu hau, nik nire barku partikularra mendi baten alde batetik bestera eramaten ari nintzenean iritsi zen. Horregatik aukeratu dut liburu hau. Ondoren ikusiko duzuen pelikulan, esan bezala, nire fitzkarraldo partikularra bizi dut. Nire kasuan, Amazonia izan beharrean, Amazoniako oiana izan beharrean, Beijingo oian urbanoa da, ez? Eta Herzogen diario hauek irakurtzerakoan, nik jadula 2 urte Txinan filmatutakoa, eta oraindik amaitzeko kapaza izan ez naizen pelikularen goraberak berriro sentitzeko aukera izan dut. Distantzia guztiak salbatuaz jakina. Ekonomikoak, espazialak, temporalak eta batez ere talentuari dagozkionak, ez? Herzogek bere diarioetan, Fitzcarraldo pelikularen filmaketan pairatu zituen gora berez ies egiteko askotan, lagun kamaralaria hartu eta arekin txalupa batean sartu, ibaian barneratze zen, eta aurkikuntzak egitera joten ziren, ez? Aurkikuntzak egin eta aurkikuntzak filmatzera. Eta gero, aurkikuntza horietako asko, eta filmatutako asko, pelikulan ikustitzazkegu, ez? Nolabait esaterren, bere diarioa, bere bizitza, filmaketan zehar bizi izan zuena, fikzio bihurtu zuen. Eta niri horrelako zerbait gertatu zait, hemen ikustera guazen proiektu amaitezin honekin, ez? Liburua hori, azalaren gatik edo aukeratu nuela Aitortu ostean, beste aitormen batera egingo dut. Saio hau egiteko gonbitea jaso nuenean, nik beste liburu baten izen emanien, beste izenburu bat emanien. Eta programa inprentarazioan egunean edo egunean bertan otxegin nien, eta esan nien, liburu aldatu nahi dut. Nik uste nuen ez esan behar zidatela, baina oso natural hartu zuten. Orduan pentsatu nuen hauek ere ni bezain desastrea dit. Nik aurretik pentsatu nuena zen Bioy Casarezen La invención de Morel. Eta liburu horren aitzakiarekin edo hitz egin nahi nuen, edo aitzakiaz hitz egin nahi nuen proiekzioaz, ez? Proiekzio kontzeptuari buruz. Eta jabetu naiz, gaurko emanaldi honetan, bi liburuek azkenean bat egin dutela, ez? Nolabait hori zela beren destinua edo beren patua. Herzogen La conquista del inútil liburuan irakurritakoa islatu delako nolabait, gaur ikusiko dugun pelikula honetan. Eta ikustela goazen hau, molde honetan ez da berriro ikusiko. Esan bezala, eraldaketa konstantean dagoen proiektu bat da, amaitzeko kapaza ez naizen proiektua, lehen esan bezala, eta ez da sikiera pelikula bat. Pelikula baten bila eginiko muntai bat da, ez ikusiko gona. Pieza bruto moduko bat, pieza bruto xamarra, montaje gelatik zuzenean ekarritakoa, orain hain modan dagoen work in progress horietako bat, ez? Zirriborro bat da, nik azken aldian zirriborro ideiari eta buelta batzuk ematen ari natzaio, eta hori ere aldarrikatzen dut, ez? Zineborroa edo zineborroa, ez? Azken finean, nire utxalaren konkista etengabearen proiektzio ikustera goaz. Eta bide horretan, aprobetxatuko dut lagun ezberdinak izan ditut, horietako batzuk hemen zaudete, eta eskerrak eman nahi dizkiot Inigo Salaberria muntatzaileari, hemen dagoena, bere laguntza eta bere pazientziagatik, nire inseguritate guzti hauek, hori esan dagoa, pazientziaz aguantatzeagatik, eta kasu honetan, ni sartu naizen barku honetara ere, sartzeagatik, ez? Ez dakigulako inoiz porturen batera edo iritsiko garen, baina, Fitzcarraldoko tripulazioa ez bezala,
berak barkuan jarraitzen du, ez, nire harridurarako. Eta, zentzu horretan, eskerrik asko Inigo. Eta zergatik amaitu behar da film bat eta berdin proiektatu, ez? Zergatik ezin da pelikula bat moldatu proiektzio bakoitzerako gaur egingo dugun moduan. Zuzeneko musika emanaldietan, antzerki edo teatro antzezpenetan, poesia irakurketetan, ahots ezberdinek, aurpegi ezberdinek, gorputz ezberdinek ematen diete bizitza aldi oro edo aldi bakoitzeko, poesia eta antzerki edo musika guzti hori, ez? Musikak ez bezala, antzerkiak ez bezala, literatura edo poesiak ez bezala, zergatik izan behar dute pelikulak izaki hilak, ez? Nik sinesten dut edo sinestu nahi dut pelikulak ere izaki biziak izan daitezkela. Ikuslearen eta unearen arabera ere moldatu daitezkenak, ez? Eta gaur egun, eta gero ez da gehiago teknologiak horretan ere laguntzen digu. Esan bezala, ondoren proiektatuko duan muntaia gaur proiektatzeko egin dut, ez da beste inun ikusiko gaur ikusi den moduan, bere imperfekzio guztiekin, zatiak kendu ditut, beste batzuk gehitu, ahotsak ere propio grabatu ditut gaurko emanaldirako, ziurrenik ikusi ostean horietako asko kendu nahi izango ditut, lotxagatik, pudoreagatik, eta beste zerbait edo beste batzuk gehitu nahi izango ditut, ez? Eta nik askotan ere buruarekin daukadan eztabaida da, baina, askotan ere esaten diot, eta zergatik ez, ez? Zergatik konformatu behar zara, momentu zehatz batetan, pentsatu daukazun pelikularekin, eta zergatik ez utzi filmari, bere kaxa garatzen eta aldatzen joatea, ez? Askotan pelikulak nik uste behin eta berriro jaio, bizi eta hil beharko luketela, ez? Bestela ikuslegoarekin ere desabantailan daudelako. Lehen esan bezala musikan edo literaturan edo antzerkian ez da gertatzen, baina pelikulan edo pelikuletan ikuslegoa aldatzen da, aldatzen doa, garatzen doa, hazten doa, pelikulek ez daukaten metamorfosirako abantaila hori, ez? Edo aukera hori. Berdin irauten dute, eternitate osorako. Eta, gaurko saioa bide horretan saiakera moduko bat da, eta justu, hau erakustea proposari ditu zait, hori, inoiz amaituko ez den filmaren traza duelako, ez? Baina, kaso hori da ere bere destinua, bere patua. Ez dakit, mugimendu edo aldaketa amaigabean egotea, ez? Zinematografikoa izateaz gain, pelikula zinetikoa izatea, ez? Mugimendu konstantean dagoena. Azken finean, pelikula bat besterik ez delako. Eta pelikula guztiak dira ein batean, utxalaren konkista bat, ez? Bizitza eta bizitzak berarekin dakarren guztia harrapatzareko saiakera inutil edo utxal bat. Eta aldi berean badakigu zer gertatzen den, inporta ez duten gauzekin, ez? Gauza utxalekin edo gauza inutilekin. Askotan ezinbestekoenak horiek izaten direla, ez? Orduan, zineak, pelikulek ez dute zertarako balio, eta akaso horregatik gutariko askorentzat ezinbestekoak dira. Eta honen ostean, argiak itzaltzen baditugu, pelikula jarriko dizuet. 30 minutu irauten ditu. Bale, gero galderak egiteko aukera bat egongo da egileari, edo impresioak trukatzeko, edo, bai? Eskerrik asko. Inoiz ez zaizkit gustatu ahotsarekin hasten diren pelikulak. Eta film hau ez da salbuespen bat.
ministra de la hostia. No he sufrido nada. Tipo honekin, uda oso bat pasatzera joan nintzen Beijingera. Fikzioa eta errealitatea nahasten zituen pelikula baten proiektua aurkeztu nuen, eta Beijingen ura gauzatzeko beka artistiko bat eman zidaten. Bertan, bidoiekin borrokan ikusi duzuen Judas Arretak eta biok, gure haurtzaroko ametsetako bat betetzeko asmoa genuen. Kung Fu pelikula bat egitea. Aireportuan, beste beka irabazi zuen Ismael Iglesias artistarekin topo egin nuen. Ondorengo hilabetetan, Beijingen nire estudio eta pisukidea izango zena. Judas gure bila etorri zen aireportura. Taxiek ez gintuzten eraman nahi. Edozein aitzakia ona zen gu ez hartzeko. Taxietan ongitorriak ez izatearena, Beijingen izan ginen denbora osoan iraun zuen. Gu eramateko prest zegoen taxi bakarrak maleteroa toperaino beteta zuen. Carmelo Zeir Ibarren poetak dion moduan, taxiak lagun batzuen modukoak dira. Behar dituzunean ez dira azaltzen. ¿Cómo puedes llevar? Maletero petado ahí de esto, ¿no? Y vienes al aeropuerto a buscar a gente. Los taxistas, os vais a dar cuenta, son la hostia. Qué buen rollo. ¿Eh? Qué buen rollo. La tarjeta de la Expo, esto guardar para... Bueno, luego ya os diré cómo ir. Al lado del estudio tenéis una parada de metro y es pillar la parada de metro y ir hasta la parada de metro y ya está, ya estáis en el estudio. Sí, luego lo que hay que hacer es un plan de rodaje para ver, pues eso, qué días necesitamos a la actriz, qué días necesitamos al actor y minimizarlo lo más posible. La tía dice que no va a cobrar, ¿no? Pero si hay que pagarle todos los días el taxi, son 20 euros como mínimo, todos los días, ¿no? Pero no sé, ¿me entiendes lo que te quiero decir? Sí, que aunque solo sea de dietas o de gastos, hay unos gastos ahí. Gure estudioa eraikin garai eta huts bat zen. Beijingo 5. eraztunaren kanpokaldean artistentzat propio sortutako estudio eremu berezi batean dago. Hiriak eta naturak elkarrekin topo egiten duten eremuan. Casa puta zen. Lehen biegunetan, apurka, estudioko beste biztanleak ezagutu genituen. Jet lagak egun osoa lokartuta, tontotuta nauka. Beroa jasangaitza da. Izerdi garratz batek bustitzen ditu jazten ditudan kamiseta guztiak. Dutxa eta garbigailua. Garbigailua eta dutxa. Erdilo batzuetan, erdiesna besteetan. Lehen egun horietaz, txitxarrek denbora zerratzen zutela besterik ez dute oroitzen.
Bigarren eguneko arratsean, Ismael pasio bat ematera atera zen. Bueltan, komentatu zidan kilometro eskasera edo auzo bat zegoela. Beno, ez zidan horrela esan. He descubierto Melrose Place, esan zidan. Gauez buelta bat ematera edo gauak iriko beste puntaren batean harrapatzen ez ninduenean, hau da, estudioan, bakarrik edo Ismarekin geratzen nintzenean, zure ama sekula eramango ez zenukeen Melrose Placera joaten nintzen afaldu eta garagardo batzuk edatera. Estudiora bueltan, Melroseko farmazia parean, gauero antolatzen zen dantzaleku improvisatuan luzaroan geratzen nintzen. Sahats negartire baten adar eta ostoen artean erdi ezkutatuta. Pelikula mutu baten aurrean bezala hipnotizatuta geratzen nintzen. Izenburutik abiatu genuen grabatu nahi genuen pelikula. Aspaldidanik genuen pelikularen izenburua adostuta. Judas, Txinan bizitzen abituko zuela jakin, susmatu edo sikiera pentsatu horretik. Estudio. Bai. Ta jakina, gure solasaldietan botatako ideietatik zeintzuk gauzatu zitezkeen eta zeintzuk ez erabakitzeko ordua zen. Koreografiaren bat, edo pixka bat, hori klaseren bat ikustea, edo grabatu izatea. Beijinen guk egin nahi genuen moduan pelikula bat egitea, enbat alertzen denean portutik itxasuntzian atera nahi izatea bezalako asea zen. Oianean armaduraz jantzita barneratzea. Frustrazioaz maite nintzen. Neska honek noiz esan behar digu... Sortzilan. Bale. Pelikula batek daukan gauzarik okerrena, pelikula egitea da. Pelikula gauzatzeko erabakia hartzen duzun momentutik, buruan duzun pelikula perfektu hori desagertu egiten da. Eta lanbro artetik beste film berri bat azaltzen hasten da. Baina honez gero ez da zure pelikula.
Judasek behin Japonian egindako egonaldi batetatik bueltan bideo hau erakutsi zidan. Ez dakit zergatik, baina bideo hori ikusi nuenetik begi ezberdinekin begiratzen dut Judas. Txikitatik beti erlazio oso berezi izan du zinemarekin. Nire atxona lan itzenzu Donostiko Astoria zineman. Eta gogoratzen dut hori, txikitatik eramaten nindutela eta ematen nintzala pelikulak ikusten lehenko sesiotik, azkeneko sesiora arte. Gogoratzen dut nire atxona hil eta gero zinearekin naukan gertutasun hori aldendu zala eta pixkate zentratu, agertu zen bideoa, zintzen bideoaren bidez zinea ikusten. Bueno, Kung Fua arte martzial bat da, pintura edo artea ere izan daiteke zerbait martziala? Nik uste dut hori bakoitzaren arabera, baina ez dakit benetan egiten dudana artea den edo ez, baina bai militantzia egiten dudala. Nik naiz nire artearen militante utza. Eta normalean, lehen aipatu dugun bezala, nire arte zerikusi gehiago dauka zinearekin, artearekin baino. Txikian itzenean eta margotzerako klasetara juten itzenean, esaten ziaten, bain sagar bat margotu ez, ni Tarzan bat margotuko dut, ez dakit. Noski, nik militantzia hori, nik esate du hori iten duen lana apologia dala. Eta, noski, iten duena da apologia del Kung Fu art, hile arte, noski. Artea, Kung Fu artea, eta egiten duen gauz guziak erlazio handia daukate, eguneroko Kung Fuaren ariketekin, zatek azken finan, zure burua ezagutu nahi duzu, zure burua onartu, zure buruari buruz farra egin, eta horren kontra borrokatu, eta horren. Kung Fu artaren irakaspenei jarraituta, ariketa gisa pelikulatxo bat egitea pentsatu nuen. Hiriarekin eta proiektuarekin bat egiten lagunduko zidan pelikula txiki bat. Hasiera batean, pelikula oso osorik zegoen, baina bidean, noizbait, montajetik kendu nuen.
Irudipena daukat, Beijingen ongi egin nuen gauza bakarra, pasiatu eta pasioietan topatzen nuena grabatzea izan zela. Inungo zentzu eta asmorik gabe egindako grabaketek soilik asebetetzen ninduten. Grabaketa horiek, aldez aurretik prestatutakoek ez bezala, ez zidaten lotxa edo pudorea sentitu arazten. Zentzua zuten, behintzat egiazkoak ziren. Kung Fu pelikulak aurrera egin ahala, zalantzak areagotzen ziren. Geroz eta ziurtasun gutxiago. Gau batez, Judas, Ismael eta hiruok punk rock jaialdi batetara joan ginen. Jaialdiak ez gintuela epe lutziko jabetu nintzen, svastika handi bat bularrean tatuatua zuen txinar bat taula gainean ikusi nuenean. Isma berehala egin zen guztien lagun. Punk rock kontzertura, punk fu kontzertu izaten amaitu zuen. Irudietan nere burua punk fu borrokaldi hartan ikusi nuenean arraro egin zitzaidan. Ez nuen nere burua ezagutzen, baina primeran pasatu nuela onartu behar dut. Gauez pasioan atera eta kamerarekin grabatzen jardutea, egiten ari nintzen pelikularen frakasoa konpentsatzeko modu bat besterik ez zela banekien. Uda osoan zehar, ohitura horri eutsi nion. Kamera hartuta noraizean pasiatzera ateratzearena. Halako batean, nere itzalak ez nahuela jarraitu sentitu dut. Ez dakit noiz utzi zion nere itzalak nerekin etortzeari. Beijing hile behindegiz beteta dago. Gainezka egiten duela esango nuke. Inoiz ateak isten ez dituzten pelukeriak. Amaiera zoriontsua eskaintzen duten hile behindegiak. Amaiera zoriontsua, ez pelikula hau bezala.
Our secret can't leave China. You must eliminate him.你知道他们的秘密，不能离开中国，要不然我就杀了你。后晚节还没开始，幕府的人要是走，会伤他们亲人。我必须留下来。停啊！好，刘德少爷，咱们还是上去看。Orain, filmeko aktoresaren alboan, Beijingo kaletatik barna nabilen honetan, ez dakit zein norabide hartu.
Orain arte, nuen moduan barku honen timoiari eutsi diot. Baina orain, inora ezean noa. Zergatik egin dut pelikula hau. Norentzat egin dut. Zertarako egin Beijingen pasatako uda honen inguruko pelikula bat. Nori interesatzen zaio guzti hau. Filmatzen ibiltzea, grabatzen ibiltzea, Beijingen uda pasatzeko modu bat izan da. Beste dozein modu bezalakosia. Zentzurik edo eta helbururik ez duen istorio batetarako irudiak grabatu ditut. Inungo destinurik gabe itsasoratzen den barku baten moduan. Udaseran egin behar nuen pelikula ez dut kasiko oroitzen. Baina badakit, hau ez dela egin nahi nuena. Itsasorik ez duen hirian, itsas korronteek eta haize bolarek gidatu naute. Behin eta berriro egin dezake pelikula hau. Behin eta berriro grabatu, behin eta berriro muntatu. Film hau, inauguratzear dagoen eraikin berri baten modukoa da. Berria izan arren, abandonatua dirudi. Film hau egitea, ibai edo laku batean txistu egin eta arrainek txistu hori jatera nola datozen itxaroten egotea bezalakoxe izan da. Utariko bakoitzak 3 bizitza omen ditu. Bata publikoa, bestea intimoa eta 3. sekretua. Pelikula honek ez du 3etako bat ere ez erakusten. Ez dago errealitaterik, ez dago fikziorik, ez dago sekreturik. Ez du ezer kontatzen. Egirik gabeko artifizio bat da. Puta mierda bat. Beste batzuetan, pentsatzen dut, pelikula hau ere mapalimpsesto bat dela. Elkarrekin jositako irudi, lerro eta gertakariak. Berziklatutako irudiak. Beste asmo batekin filmatu eta azkenean, asmo berri bati gorputza eman diotenak. Pelikula bat egitearen frakasoaz hitz egiten duen pelikularen mapa bat. Pelikula bat buruan daukazunean, zertarako gauzatu. Pelikula jada existitzen da. Zertarako bihurtu zerbait fisiko. Askotan, pentsatzen dut, amaitu ez ziren pelikula guzti horietaz. Film frakasatu ez. Egileek, pelikula ez amaitzeko erabakian erakutsitako kemenaz eta adoreaz. Nik ez dut pelikula hau ez amaitzeko adorerik izan. Hain zuzen ere, hori da pelikula honen frakasorik handiena. Nire porrota ez onartzea. Urperatze bat filmatu ordez, deriba bat filmatu izana. Pelikula ez da bukatu, baina amaierara iritsi da. Hurrengoan, barku baten inguruko filma egingo dut. Bueno, ez dako barkamena eskatu pixkat soinuaren gatik eta ez dakit ofa hotxak edo ondo entzun diren edo ez, baina bueno, aipatu bezala, pelikularen montaje bruto edo ez dakit
zer den hau. Eta eskerrak eman batez ere Iñigoriz, 7:05 gutxitan ekarri du azken bertsioa. Zakin nien naiz oso pelikula ostean hitz egin zalea, así que norbaitek zerbait esan nahi badu, nik aldu dena erantzuko dut, baina nik behintzat ez dut argibiderik emango. Esan nahi dut propio. Ni hor zuen tokian nagoenean ez zait batere gustatzen, zuzendari bat datorrenean, eta ikusi berri duzun pelikula azaltzen hasten zaizunean, ez? Akaso zuk ikusi duzun pelikula ez delako berak azaltzen dizuna, ez? Orduan, zentzu horretan ni isilduko naiz. Hau esan da gero ez dakit. Inorrek ze esan edion, edo ez, edo galderaik espada behintzat impresioren bat, edo... A ber, ongi ulertu, ez dakit, igual zuetako batzuk esan, hau, zergatik ez, pelikula honek zezer ikusi daukan liburu honekin edo, bueno, nik liburu irakurri nunean, lehen aipatu bezala sentitu nuen hori, bertan irakurtzen dituen hainbat gauza, lehen esan bezala, distantzia horiek salbatuaz edo, nik ere bizi nituela, ez? Zalantza guzti horiek eta egiten ari zinenaren zentzua eta askotan ere hori edozein pelikularekin gertatzen zaitez, egiten duen ezin lanarekin. Ze zentzu duen hau egitea, munduan hau jartzea hainbeste dagonean, ez? Liburutegi batean gaude eta ze zentzu du beste liburu bat idaztea, hemen daudenak sekula irakurriko ez ditugunean, ez? Bueno, nik uste gauzak egin behar direla, baina galderak egitea ere garrantzitsua dela. Eta, bueno, pelikula... Eta pentsatu nuen hori, liburuaz hitz egin beharrean, liburu honetaz hitz egiteko Werner Herzog beharko genukelako, saietu edo pentsatu nuen nire pelikulatxoa edo nire hutsalaren konkistaren adibide bat ekartzea, ez? Eta zuzen gero, horretaz ere hausnartzea, gaur hau ikusi dugu, baina montaje hau ja desagertu da, hau ez dugu berriro ikusiko. Nik ja ezabatuko ditut, hainbat gauza, baina fijo, baina, bueno. Ez dut entzun. Beste liburuarekin, beste pelikula bat zegoan, proposamenaren barruan? Bai, pentsatuan nuen beste, hor, kajoian daukadan proiektu bat egiteko aitzakia ematen zidala, La Invención de Morelen liburuak. Baina proiektu komplikatu xamarra zen neukan eperako, eta hor dago. Baina bai, izan pixka bat, hausnarketa egin nahi nuen hor proiekzioaren inguruan, ez? Eta pixka lehen aipatu duena, proiekzio bakoitzak, pelikula nola akatzen duen nola bait, ez? Nola pelikula bera behin eta berriro errepikatzen duen, eta nola ez daukan inungo antzarik poesia irakurketa batekin edo zuzeneko musika emanaldi batekin, ez? Nik pelikula hau berriro jarriko banu eta berriro ikusiko bagenu, niretzako pelikula hila da, ez? Ez dauka zentzurik behintzat pelikula honek, akaso Casablancak bai, baina pelikula honek edo gizonetako pelikulek, nire ustez ematen diote bidea, beste zerbait egiteko, ez? Eta gaur egun adibidez teknologiarekin aukera hori badago, eta intzuzen ere beste proiektuan hori zan, ez? Proiekzioaren gaineko proiektu moduko bat antolatzea, baina oso komplikatua zen. Zergatik bukatu behar dituzela pelikulak, ez? Nik alde hortatik barritu naiz, nola baiteko hori, musika ere oso romantika jarri didazu, eta nola erortzen naiz guztietan, pianorena, baina asko interesatu zain nola baite hori, badagola hor lura bat, kaos, baina oso irik jauzten du, eta orduan bibentzia bat izan da. Alde hortatik interesatu zait desente, hola, plaf. Niretzako hor borroka bat dago, ez? Nik hasiera batetan pelikula honekin bizi dut hori. Ni harinez barku bat, mendi bat gurutzatu nahian, eta hor kriston gora berak ditut, zen printzipioz nire asmoa zen gidoi itxi bat zegoen da pelikula bat egitea, baina gero konturatu naiz, pelikula horrek ez zuela zentzurik edo behintzen niri esai dela gustatzen, orduan
etzaukala zentzurik ere hori gustatzen ez zaidan zerbait egitea, ez? Berez gidoia hor zegoelako. Baina bestetik tematzen ari naiz pelikula hori egiten. Eta hor denbora luzean hor banuen alako zalantza eta alako, ez dakit, nire buruarekiko alako gorroto sentsazio bat, alako batean klik egin zuen arte eta azaldu duan hori pentsatu duen arte, zergatik amaitu behar dut pelikula. Nork derrigortzen hau pelikula hau amaitzea eta zergatik ez dut, ez dakit noizaino pelikula eraldatuko eta eraldatzen jungo, ez? Eta hemendik 2 urtetara igual, zuk aipatutako piano musika hori kendu eta beste zerbait egiten dut, eta off-ahots guztiak kanpora doaz eta beste historia bat egiten dut, eta zergatik ez diogu eman behar ikusentzunezkoari edo zineari askatasun hori, ez? Garatzeko eta aldatzeko askatasun hori askotan antzerkiak baduena, ez? Sueño de una noche de verano ikustera zoaz eta oso bertsio ezberdinak ikusteko aukera daukazu, aktore ezberdinek gorpuztuak, ez dakit niri horrek adiz, enbidia handia ematen dit, ez? Musikarekiko eta askotan literaturarekiko ere, liburu bat berrirakurtzen duzunean, nik askotan nire burua ikusten dut, hori gertatu zitzaidan Wallander inspektorarekin. Hasiera batetan hasi nintzenean Henry Mankellen Wallander irakurtzen, nik modu batean irudikatzen nuen, eta liburuak irakurtzen joan ala, pertsonai hori aldatzen jundan ere buruan, ez? Fisikoki eta itxuraz beste pertsonai bat izan da, ez? Eta zinearekin badirudi ez dagoela aukera hori, ez? Orduan, zergatik ez, ez dakit. Igual ezin da, baina, saiakera egitea ere ez dago, ez? Norbaitek bestelako galderarik, impresioren bat edo zer iruditu zaion ikusi duena edo... Desente. Ez gainera, bertako egonaldian gaizki egin nuen beste gauzetako bat izan zen, junitzen oso lanerako filosofiarekin. 2 hilabete egon nintzen, baina lan piloa egin nuen. Nintzen bat ere relajatu, eta relajatu nintzenean, izan zen, kontzertu horretan bezalaxe, ez? Akaso, modu basati egian. Orduan, gauza asko filmatu nituen, baina gauza asko filmatu nituen ere oso modu inkonexoan. Hor badago, kung fu pelikularako, grabazio pila badago, kung fu eskoletan egon ginen, kompetiziotan, kung fu maisuekin elkarrezketak egin genituen. Material asko daukat, gertatzen dena da, batetik material hori itzultzen nabilela oraindik, eta hor. Eta gero bestetik hori, muntai moduko bat zegoen, baina zitzaidan material gustatzen, orduan guztiz aldatuko dut, tonu ere aldatuko diot, kung fu pelikula horri, ping-pong pelikulare hor dago. Ez dakit, egin nuen akatsa izan zen junitzala hemendikan aldez aurretik pentsatutako gauz askorekin, horiek egin behar nitun eta tematu nintzen, baina gero bertan ere, diario moduko horiek azaldu ziren, ez? Gure Melrose Place auzoan, gabetan ateratzen ginenean, kamerarekin filmatzen dituen gauza, kontzertuak, ez dakiz zer. Eta orduan, material asko daukat, oso ezberdina, anitza, eta hori, eta batzutan banoa alako puzleak osatzen, baina ez dakit, ez dauten naizen tematzen igual, elkartu ezin daitekena elkartzen, ez dakit. Besterik ez badago ni bukatuko paradoja batekin da, Herzog ari zala etengabe alferrekoaren edo utxalaren konkistaren bila, baina bukatzen duela produktu bat etengabe diarioan hori abandonatzeko posibilitatea irekita ikusten duen arren, batez ere kanpo zailtasunak dituelako, eta behintzat Fitzcarraldo ikusten dugu obra maitutzat bezala, eta hau ikusten dugu obra ireki bezala, Bai, hori egia da, baina hor bi gauza daude. Batetik, berak halako konpromezu moduko bat zeukan ekoizleekin, berak dirua jarri zuen pelikula horretan, bere anaiak dirua asko jarri zuen, eta ezin dugu ere inorri iruzurtu, zinean negozio bat da, eta Werner Herzog ezan askea pelikula hura ez amaitzeko. Nik daukadan abantaila da, ni askea naizela hau amaitzeko, ez amaitzeko, nik ez diodala inori ezer zor, ez, zentzu horretan. Zentzu horretan ni Herzog baino abantaila handiagoak ditut.
sortzaile gisa, zentzu horretan. Eta gero bestetik ere, egia da berak amaitu zuela, baina lehengoari tiraka, liburu hau irakurtzen duenak ikusiko du, hor bazegoela adibidez pertsonai bat Mick Jaggerrek antzesten zuena, eta daten arazongatik, ekoizpen arazongatik, pelikulatik kendu behar izan zuena, baina guk liburu irakurrita badakigu pertsonai hori existitzen zela, eta gustatuko litzaiguke pertsonai hori pelikulan ikustea, eta sekula ez dugu ikusiko, pelikula ja hilkutxa bat delako, itxita delako eta hilik dagolako. Baina liburuak, bere diarioek, beste pelikula posible guztiak erakusten dizkigu, ez? Horregatik, berak liburuaren amaieran esaten du, eta ni gaine oso erzok zalea naiz, niri oso tipo adoretsua eta kementsu iruditzen zait, eta berak esaten du liburuaren amaieran, berak uste duela, zinegile baino idazle hobea dela. Eta asko gustatzen zait, hori, arrotasun hori, ez? Ze nik ere hori sinesten dut. Nik liburu hau irakurrita, gero Fitzcarraldo berriro ikusi nuen, begi berriekin ikusi nuen, pelikula, tarteka espergarri samarra ere iruditzen zait oraindik, baina liburuak edo liburuari esker guztiak beste dimentsio bat du, ez? Nik Mick Jagger ikusten nuen, han Ikitoseko kaleetan, ez? Tarteka saltzen, edo hainbat pertsonai badakizu taldeko teknikoak direla, edo bertako gida, edo ez dakiz zer orduan, nolabait liburuari esker pelikula hori ez dago guztiz itxita, ez? Beste... Huerekeke adibidez, bai. Besteik? Hasieran esan dut, baina gogoratu bigarren aroari edo hasiera emango digula uda ostean, irailaren 25ean Mursegorekin eta kontzertu bat izango da propio egingo duena, bera komendatu duen liburuan oinarrituta. Besteik gabe eta eskerrik asko etortzeatik eta irailean ikusiko gara berriz. Eskerrik asko.